Kaixo, oxigenoarekin bukatu dugu eta hidrogenoarekin sortzen diren konposatuen formulazioa aztertuko dugu orain. Hidrogenoak metalekin hidruroak egingo ditu eta hidrogenoak ez metalekin egingo ditu hidrazioak. Hasiko gara hidruroarekin eta adibide pare batekin egingo dugu. Oxigenoaren kasuan bezala edukiko dugu formulak izendatzeko modu klasikoa, stok eta sistematiko. Etortzen bazaigu metal bat eta hidrogenoak topatzen badu, gogoratu hidrogenoak edukiko duela -1 balentzia, elektroi bakarrak behar duelako, beraz lehenengo geruza beterik izateko, bi elektroi izateko, eligaren itxura izateko. Eta etortzen zaigu kaltzioa. Kaltzioak bi elektroi edukiko ditu soberan, eta orduan kaltzio batek bi hidruro behar izango ditu bi elektroi horiek hartu ahal izateko. Orduan, nola izendatuko genuke hau? Hidruro kaltziko, kaltzio bi hidruro, kaltzio bi hidruro, kaltzio di hidruro, kaltzio di hidruro. Klasikoan, stok eta sistematiko. Beruna, etorriko bazan, bere balentzia 4 horrekin, edukiko genuke hidruro plumbiko, berun 4 hidruro eta beruna tetrahidruro. Tetrahidruro 4 hidruro plumbiko. Oxigenoaren kasuan bezala, jarritzen doguz arau berberak, baina oxido jarri beharrean hidruro erabiltzen dugu. Eta hidruro.